Eskerrik asko argi. Superpolita gelditzen ari zaizu. Ze pena, zenbat gauza ez ditugun egin. Superesperimentuak eta asmakuntzak esaterako. Otorduak, hitzik gabeko instanteak. Betirako joango da bere etxera. Batek daki, baina nik ulertzen dut, bere amekin egon nahi du ere. Elkar asko maite dute. Guk ere asko maite dugu. Bai, ikaragarri. Merezi bezala, egin dizaiogun agurra. Benetan iritsi dute da, bera agurtzeko unea. Kantak, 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 ene kantak, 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 kantak. Tokiliki, ene kantak, ene kantak, ene kantak, tokiliki, ene kantak, ene kantak, tokiliki, ene kantak. Polita geratu da, ezta? Argiri gustatuko zaio. Urbi, opil batzuk prestatu ditut argiren amentzat. Oso detalle polita. Aizu, Urbi, ez dut argi joaterik, nahi. Bagia esatean nahi baduzu nik ere ez, baina bere erabakia da. Ja, pentsatzen egon naiz eta aizu zergatik ez datoz bere bi amak gurekin bizitzera? Hartara ez du bereien falta sumatuko, Maitagarria zara, baina ideia ez da. Ona, beraiek beraien etxe bizitza dute eta ongi bizi dira bertan. Gainera, hemen ez dago tokia jende gehiagorentzat. Ganbaran egingo diegu lekutxo bat. Asto. Edo garajea. Asto. Ados, ez da oso ideia hona izan. Ez, onera datorren guztiak azkenean alde egiten du. Eta orain argiren txanda da. Gure bihotzetan geldituko da. Bai, zurean bai behintzate. Bai, nirearen zatitxo bat lapurtu du behintzat. Bai, oso ondia duzu bihotza. Handia, edo agian bat baino gehiago izango ditut. Tira, aztertzekoa izango da. Astoak, belarri handiak eta agian bi bihotz, Urbi, zer sentitzen ote da bihotz bat baino gehiago edukita? Eta ote da bihotz bat baino gehiago duen animaliarik? Bastakit, galdetu iezaiozu txori berritxoari. Antxus, zure txanda lagunduko diguzu? Bide nabar, zuk ere baduzu gure bihotzetan tokitxo bat, Zer diozu? Antxus? Ai, bihotza. Zer ginateke bihotzik gabe? Baina, zer da bihotzari kasu egitea? Medikuaren gana joatea? Zuek? Nola jokatu ezakizuenean nori egiten diozue kasu? Buruari? Ala bihotzari? Buruak bihotza galdu baino lehen, ona txaste honetako galdera. Zein da bihotz gehien dituen animalia? Gizakiek eta txoriok bihotz bakarra badugu ere, bihotz bat baino gehiago duten animaliak daude. Euren tamainagatik, bihotz gehien elefanteek alabaleek izango dutela pentsatzen ari zarete, ezta? Ez? Lurarra ala zizarea da bihotz gehien dituen animalia. Nork esango zuen hain gorputz txiki eta estuan bihotz bat baino gehiago egon zitekeenik. Ez bat eta ez bi. 10 bihotz izaten dituzte zizareek. 10! 6.000 zizare espezie ezberdin daude munduan. Ornogabe txiki horren gorputza uztaietan banatuta dago. Eta uztai horien jiran topa ditzakegu bihotzak. Hori bai, zizareek 10 bihotz izanagatik ez daukate birikarik. Nola hartzen dute arnasa? Euren azalari esker arnasten dute. Eta zizareek 10 bihotz baldin badituzte, guk baino 10 aldiz gehiago sentituko ote dute? Auskalo, agian sentitzeak ez du bihotzarekin zerikusirik. Begira bestela gizakiei. Denek daukate bihotza, baina ezer sentituko ez balute bezala jokatzen dute askok. Ai, bihotza, zaindu zuena eta zuen ingurukoena.
Eta baita zizarenak ere. Hau argirentzat, zeiduritzen. Baina Sator hori zure harri gustukoena da. Bai, horregatik eman nahi diot argiri. Sator honek ere, edo bihotz erraldoia, edo bihotz bat baino gehiago izango dituen. Hala ematen du. Baina, ze pena ez da. Bueno, tira, triste jartzen ari gara, eta ez, horrela gisa honetan ezin dugu argi agurtu, Arrazoia duzu. Gora gure bihotzak. Gora! Kaixo, politak! Kaixo, argik prestatu alditu gauzak? Bai, nahikoa lan izan dugu. Bere gauzak zaborrontzitatik ateratzen, baina maleta prest dau. Gauzak zaborrontzietat... Bai, goizean enekok argiren gauza guztiak zaborrontzietara bota ditu. Zaborra zirelakoan. Ja, ez ote zen amarro bat izango argi hemen geratzeko ez da? Nahi gabe izan da, Bihotz handi daukandik. Bihotz handien kluba da gure etxea, Lagunok! Lasai, ez duzu ezer esan behar, argi. Argi, oso zoriontsuak izan gara gurekin egontzaren bitartean eta tori hau zure amentzat. Eskerrik asko, baina... Hau zuretzat. Zu bezain bitxia eta berezia delako. Eskerrik asko, baina ni... Nik ez daukat ez eroparitzeko, baina bai besarka handia. Asko maite zaitugu, argi. Haze bihotzak dituzuen. Bai, handiak, eta bat, baino gehiago behar da. Eta horrexegatik, hemen geldituko naiz. Mira, amekin hitz egin du telefonoz eta gustura banago lasai gelditzeko esan didate. Beraiek asteburuan datoz bisitan. Mira, hortaz, energia koxoz beteko zaituzte. Hau pargi. Orduan, hau, niretzat, bai, baita hau ere. Asto, postuko zineten, ez da? Argi gurekin geratuko da. Hau ospatzekoa da, ez da? Nola? Dantzan eta kantuan. Begira, begira. Nire gorputza, baia beratxa, nire gorputza, espagetien satxa. Nire gorputza, baia beratxa, nire gorputza, egin dezagun dantza. Begiak sudurra hoa, belarriak alboetan, begiak sudurra hoa, eta txaloka jira buelta eman. Igea bekainak Espainak, eta euskara min gainean. Igea bekainak Espainak, eta txaloka jira buelta eman. Nire gorputza, baia beratxa, nire gorputza, espagetien saltxa. Nire gorputza, baia beratxa, nire gorputza, egin dezagun dantza. Eskuak besoak hankak, eta atzean ipurdia. Eskuak besoak hankak, eta txaloka jira buelta eman. Atzaren puntan azazkala, eta oinetan amar behatz. Atzaren puntan azazkalak, eta txaloka jira buelta eman. Nire gorputza, baia beratxa, nire gorputza, egin dezagun dantza. Begiak sudurra hoa, belarriak alboetan. Begiak sudurra hoa, eta txaloka jira buelta eman. Igea bekainak Espainak, eta euskara min gainean. Ilea bekainak Espainak, Eta txaloka jira buelta eman. Nire gorputza, baia beratxa, nire gorputza, espagetien saltxa. Nire gorputza, baia beratxa, nire gorputza, egin dezagun dantza. Hey! Nire gorputza,
Eneko nira bazteko entrenatzen? Hasi berriaren sorte izan zenuen, Bai, ziur hori izan zela. Ikusi. Ikusten da hori izan zela. Tira, guazen zerainera, dantzara. Bai, dantzan, hobe egingo dugu. Modatuko gara hobe. Bai, zu hemen, eta Bai. hemen. Bai. Bat, bi eta hiru. Toki kliki! Kantak, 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 ene kantak, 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 kantak. Ene kantak, ene kantak, ene kantak, ene kantak, ene kantak, ene kantak. Oso ongi. Ongi! Bai, hemen gaio zerainen Gipuzkoa. Bai, zerri polita, Gustora. Bai, oso polita. Oso polita. Eta noa mutiloa, sogura. Zegama? Legazpi, zegama. Ederra benetan. Aztelean etorri zen? Zu! Eta zer egin zenun? Eta zeinekin? Ni. Bai, zu. Ja. Zastorrekin. Satorrekin etorri zinen? Eta zer egin zenuten? Zuaitzak ikusi. Bai, eta ze zuaitz? Turkia izeneko zuaitz bat. Turkia? Urkia. Ah! Urkia. Aizu, eta zuaitzorrek badu xomorrorik. Bai, hola. Hemen Gipuzkoan dena handia. Hola, Ai. Zomorrako, hola. Nien aizo morroa, izanagatik lau begi, zatoz nigana, ez zaitez joan iesi. Nien aizo morroa, izanagatik lau begi, zatoz nigana, ez zaitez joan iesi. La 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 la. Nien aizo morroa, izanagatik seieri, zatoz nigana, ez zaitez joan iesi. Nien aizo morroa, izanagatik seieri, zatoz nigana, ez zaitez joan iesi. La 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 la. Nien aizo morroa, izanagatik nimi, zatoz nigana, ez zaitez joan iesi. Nien aizo morroa, izanagatik nimi, zatoz nigana, ez zaitez joan iesi. La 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 la. Nien aizo morroa, izanagatik lau begi, zatoz nigana, ez zaitez joan iesi. Ze ondo! Baste artean, asto eta ni etorri ginen, eta animalia pila bat ikusi genituen. Aiez? Ehorak, behiak, ardiak. Au, amu. Eta dakizu zertaz egon ginen izketan. Janariaz, astorekin, janariaz. Ai, gazta. Ze goxoa baietz, bai behi gazta. Biribilak, leunak, gure gaztak, usaintxuak, zaporetxuak, gure gaztak, harriaren, abeiaren, amutzarena, guztiak dira gustagarriak, oin usaina duten arren
gaztazati triangeluetan. Triangulotan? Hori da. Ai, ama. Oi. Biribilak, leunak, gure gaztak, usaintxuak, zaporetxuak, gure gaztak, ardiaren, abeiaren, ahontzarena, guztiak dira gustagarriak, oinu usaina duten arren zaporez bikainak. Haize forma? Bihur gaitezen gaztazati lauke zuzenetan. Zuzenetan? Hola. Biribilak, leunak, gure gaztak, usaintxuak, zaporetxuak, gure gaztak, harriaren, abeiaren, ahontzarena, guztiak dira gustagarriak, oin usaina duten arren zaporez bikainak. Ointzen. Bihur gaitezen gaztazati karratuetan. Karratuetan? Hola. Ados. Biribilak, leunak, gure gaztak, usaintxuak, zaporetxuak, gure gaztak, harriaren, abeiaren, ahontzarena, guztiak dira gustagarriak, oin usaina duten arren zaporez bikainak. Bihur gaitezen gaztazati biribil borobiletan. Astronauta bezala. Biribil borobilak! Biribilak, leunak, gure gaztak, usaintxuak, zaporetxuak, gure gaztak, harriaren, abeiaren, ahontzarena, guztiak dira gustagarriak, oin usaina duten arren zaporez bikainak. Txalo zaparrara, ardiei, peiei eta ontzei. Oja. Eta azkenan zer? Hasta azkenan zerretegia ikusi genuen. Rirra. Horri bizin horrela? Ez. Ia, urak egiten zuen lehen, Hortzen zara? Bai. Elektrizitatearekin eta lehen uraren indarrak mugitzen zuen zerrategian indako lana. Bai, aizu. Aizu. Zuk handitan zer izan nahi duzu? Ni, zoriontsua. Zuk, zoriontsua? Bai. Nik bai, baina. Eta irakaslea. Ai, banik magoa. Magoa? Ai! Magoa? Bai? Haunditan zer izan nahi duzu, haunditan zertan aritu nahi duzu, bitartean ametsegin, probatu zikindu, zerbitzari, nekazari, albaitari, bulegari, sukaldari, mekanikari, irakasleokin, musikari, postari, arotz, mediku, astronauta, asmatzaile. Haunditan zer izan nahi duzu, haunditan zertan aritu nahi duzu, bitartean ametsegin, probatu zikindu. Argazkilari, iturgin, ilea paintzaile, errementari, jostun jofer arkitekto kirolari, erizain merkatari, artisau suhiltzaile. Handitan
garbitzaileak baita, ere? Hola. Ostegunean, Zer? Sator eta Asto etorri ziren. Bai, Bai, kondairak kontatzera edo... ze kondaira. Txano gorritxo, Anboto komari. Zaizara esaten, nahi duzu kontatzea kondaira bat? Bai noski, Berez sagutxoarena? baduzu kondaira hori kontatzeko. Bakizu? Bai. Ni bakarrik dantzadakit. Perez, xagutxoa, buruko azpian hortza, utzi dizut bihotza. Perez, xagutxoa, horren trukean nahi dut berria barnean. Perez, xagutxoa, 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 xagutxoa. Nire ahoan hasia da jada hortza galtzen, hau poza handitzen hasia naiz, xagutxoa zaindu nire hortza, berria nahi dut bestela lotxan, lotxa, lotxa. Perez, xagutxoa, buruko azpian hortza, utzi dizut bihotza. Perez, xagutxoa, horren trukean nahi dut berria barnean. Perez, xagutxoa, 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 xagutxoa. Xagutxoak, batzuetan ditu laguntxoak, hortz guztiak hartzeko denboraz, zaindi maindi mariteiletako, xaguzarra edo dena delako, izar gehiago nahi ditugulako, lako, lako. Perez, xagutxoa, buruko azpian hortza, utzi dizut bihotza. Perez, xagutxoa, horren trukean nahi dut berria barnean. Perez, xagutxoa, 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 xagutxoa. Bueno, joango gara etxera. Ai, bukatu dugu. Eskerrik asko musu handi bat etxeko, asko jolatu. Izan zoriontsu, eta gora iru kluba. Aizueneko guemen geratuko gera. Bai, hori da. Asteko abestia dantzatzen. Hori Bai, da. eta zuek etxean gorputza mugitu nahi baduzue, begiratu gure apa. Eta atxasopati, bai? Eta gora euskara, aio! Zoragarria zera ingo herria. Bazterrak eta bizilaguna ez da ezer falta abentura eder bat izateko. Asteburuaz gozatu eta asko deskantsatu. Kaixo polita, zorionak, oso ongi pasa asko jolastu, Eta bizkotxoa sobera mauzu, bidali. Hori bai, gluten gabekoa, Agur! Esnatu naiz egun asteko irrikan, bat gauean kirioak dantzan.